jaunak baiestatuta dukagu biharko bilera. Maite, lagungarri izango da zu etortzea. Polit etorri, eh? Ikusi aldek ze argazki godun Instagramera eren eskalagun izan dako horrek. Bai, motel, idatzi ziot esan ezpena ematen duela ipurdik izen hori erakusten. Zen azka. Behira joko herri, azen eskaka txarroa. Hei, polite, norazoa zen bakarrik? Lagunduko dizute etxera, ederki pasako dugu elkarrekin. Seme, niri etzait imertxe ona iruditzen lokal hori. Agian, beste inguru batean. Ara, orain ekonomia zer ikasi duzu, lastana.